Kaixo artistak, kaixo irakasle, gaur bebi, ubideak bebi ikastaroaren 3. moduluarekin lagunduko zaituztetea lortzen duen. Modulo honetan atzera elikaduraren inguruko hausnarketa bat egin behar dugu, hori jarduera bat aukeratuta. Orduan, lehenengo eta behin teorian azaltzen du zer den atzera elikadura digitala, feedback digitala, gero ja komentatzen du ze era dauden hori egiteko, gomendatzen dizut irakurtzea, 5 aholku hori ahalik eta hoberen egiteko. Gero, guk infografia egin behar dugunez, site edo beste modu batean, non azaltzen dugun zelan emango duguna atzera elikadura hori, hemen komentatzen du zein den modurik onena. Eta gehiago nahi baldin badugu jakin, gero ere hor gaztelaniaz gauza gehiago daude. Guztiz gomendagarriak. Orduan, ja hor jartzen duena da, zer egin behar dugun. Nola emango diegun familiei atzera elikadura, eta orduan noiz, nori, kanala, informazioa, hori agian justo hor bertan ikusiko da. Orduan nirea berez hauze da, baina non txertatu dut 3. zereginaren barruan, ezta, klik, eta hortxe, klik egin da, hemen agertzen da, ezta, atzera elikadura, eta hemen dago, ezta, lehenengo jarduera azaltzen dut, gogoratzen aurrekoan, geiketak eta kenketak eta nola kajuten eta tazkuizen bidez egin dugun. Gero ja, noiz egingo dugun, hori ikase goera bukatzean eta hor azaltzen dut, nori, familiei eta umeei, nik bakarri familiei ez, nimi hor busti naiz, agian gero antxoa, Kanala, nik audio bat eta irudiak Gmailen bidez bidaliko diet, ezta? Eta hemen dago adibide bat non bere emaitzak ikusten diren kajuten eta gero dazkuizen. Informazio mota, nola egingo dut, era kuantitatiboan eta kualitatiboan ze valorazio bidaliko ditudan, ezta? Eta esatea ere audio baten gauza batzuk azalduko ditudan, ezta? Hortxe tresnetan ere azaltzen dut. Agian arriskutsua izan daiteke zuontzako, agian batzuetan errepikatzea, baina nire ustez gauza batzuk bestera batean berriro gogoratzean nahiko erabilgarria da. Gero behitu, hor jartzen dut, ezta, erakargarri, hobekuntzak baldin badaude, nola egingo duan, edo sakontzeko edo indartzeko, eta adibide baten jarri dut, nik sortutako bideo batzuk non azalpen horik botatzen ditudan, erabilgarri egiten zaien, eta gero jarduera interaktibo batzuk portxeto honako bideoetan horiek badaude, eta PDF baten eta fitxa baten bat laguntzeko. Eta gero nire lizentzia, eta hori da berez egin behar dena. Espero dut antzoarik ez egitea, baina bestela esango dizuet, plazera handia eta hola, iradokizunik edo baldin baduzue Instagramen bidez mezu pribatu bat idali edo nire mailera, bai? Beste bat arte